Gaur Euskal Herriko historiako gertakari garrantzitsuenetariko bat gogoratzen dugu. Gaur itsasu udariguna ospatzen dugu. Izan ere, 88 urte bete dira, arrantzaontzi armadun batzuen itsas armada frankistaren kontrako borroka gertatu zanetik, eta borroka hori Euskal Autogobernuaren defentsaren ikurra bilakatu da. Gure eskubideen eta askatasunaren duintasunaren ikurra. Eta gaur goizean, urtero egiten dugun moduen eta zelanez Bermeoko tokiko erakundeari esker, Matxitzako lurmuturrean, hain zuzen Nestor Basterretxearen oroitzapenezko eskulturaren ondoan, Matxitzako koguda eskulturaren ondoan, omenaldi bat eskaini diegu fasismoaren aurka, demokraziaren eta Euskadiren askatasunaren alde borrokan aritu ziren arrantzaleen eta marinelen oroimena bizirik mantentzeko asmoz. Eta ildo horretan, Alkartasuna Fundazioak eta Eusko Alkartasunak gaurko solasaldi hau antolatu dute, ikusten duzu moduen demokrazia, erabakia eta subiranotasuna lelopean, gure herriak autodeterminaziorako eta independentziarako bidean dituen erronkak eta aukerak aztertzeko. Demokrazia, herri borondatea askatasunez adierazteko oinarrizko printzipioa dalako. Erabakia, izan ere, ze bidezkotasun handiagoa dago erabakitzeko, gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea bermeekin gauzatzeko baino. Aldarrikapen horrek, ausardia eta erabakitasuna eskatzen die Euskal Herritarrei, haien nahia, haien ikuspegia adierazi ahal izateko. Eta subiranotasuna, inposiziorik gabe antolatzeko gaitasun osoa izateko. Tira, gaurko solasaldian, Euskal Herriarentzako estatus politiko berri baten inguruan arituko gara, erabakitzeko eskubideen aldeko gizarte mugimenduen eta mobilizazioaren inguruan be arituko gara, eta herritarren gizartearen parte-hartzeari buruz gai hori be jorratuko dugu besteak beste. Eta guzti honetaz hitz egiteko, ezinbestekoa da gaurko gonbidatuak aurkeztea. Gure lehenengo hizlaria, Eba Blanco de Angulo zan, baina Eba osasun kontuengatik ezin izan da gurekin egon gaur, eta bere ordez Unai Urruzuno Urresti daukagu, Unai igo noholtzara mesedez, bera, txalo bero bat, bai, bera Euskal Herria Bilduko politika instituzionaleko arduraduna da. Idurre Bideguren Gabantzo, bera Bermeoko alkateoia igo noholtzara, eta gaur egun Euskal Herria Bilduko senataria Espainiako gorteetan. Zelai Nikolas Eskurdia, abokatua, Eusko Legebiltzarreko legelaria, gure eskudagoren bozeramailea eta Eusko Ikaskuntza Europako burujabetza gatazkak konpontzeko araua sortzeko proiektuaren bultzatzailea. Eta azkenik, Irantzu Perillo Lafuente, abokatua baita be, eta gure eskuko zuzendaritzako kidea. Tira jesarriko gara, parkatu, eta horrekoak itxiko ditut hemen. Solasaldiari hasiera emango dotzagu, eskerrik asko lauroi gurekin izateagatik, guretzako ohore bat da zuokin solasaldi hau partekatzea. Eta ikusten duzuen moduen gai mamitsuak, gai garrantzitsuak ditugu gaur hemen jorratzeko. Eta 2025an gaude, eta oraindik dakizuen moduen Gernikako estatutua bete bari daukagu, 1979an onartu zanetik, hortaz 56 urte igaro dira geroztik, eta esan bezala estatutua bete barik daukagu. Hortaz, Unai, zurekin hasiko dugu gaurko solasaldia. Nola egon daiteke indarrean akordio bat, kontratu bat, alderritako batek, behin eta berriz ez da etengabe hori betetzea eskatzen ari dan momentu guztietan? Eguerdion, guztioi, eskerrik asko etortzearen. Niretzat ere ohore bada Eba Blancoren ostean ni izatea lehen suplentea, bera ordezkatzeko. Orduan, saiatuko naiz ahalik eta hobekien egiten. Etengabean eskatzen denean kontratu bat betetzea, espreski eskatzen da bete ez delako. Eta ez da bete, borondate politikorik ez dagoelako. Eta hau batez ere azpimarratu nahi dut, orain erabakitze eskubidea edo autodeterminazio eskubidea edo beste edozein erabaki, nolabait
nolabaiteko maila duen taxuzko erabaki bat aldarrikatzen dugunean, independentistok, abertzaleok, soberanistok, askotan esaten digutelako legedia bera, legediak berak ez duela barne biltzen, ez duela ahalbidetzen, baina aipatu duzun kasu hori, Gernikako Estatutuarena, paktatutako erreferendum bat izan zen, adostutako referendum bat izan zen, legedia erabat betetzen zuen kontratu bat izan zen, eta hala ere ez da bete, ez? Orduan da, borondate politikorik ez dagoelako alde baten aldetik, eta alde horrek badituelako beste aldearekiko nolabaiteko abantaila estruktural batzuk, ez? Gu orain dela, ez da, legealdi bi, egon ginen, ez? Gasteizko Parlamentuan erabat murgilduta estatus politiko berriaren ponentzia horretan, garai horretan asko ikasi genuen, batez ere Marioren eta eskutik, eta nik gogoratzen dut nola bertan esaten zen, ez? Mendebaldeko sistema guztiek badutela garantiazko sistema batzuk, berme sistema batzuk, eta orain errepikatuko dut, Ibarretxeren planaren baitan ere eratutako ponentzia horretan, Idoia Zenarrosabeitia berak, Ibarretxeren bizelendakariak esaten zuena. Hemen, espainolak erabaki bat hartu baldin bazuten, izan zela espreski oso ondo zaindu zutela hemen garantiazko sistemarik ez egotea. Eta badagoela berme sistema ez bat, nolabait alde baten aldeko egiturazko abantailak suposatzen dituena. Eta nik uste dut momentu honetan horretan gaudela eta horren jabe izan behar garela, eta ondo dagoela legearen baitan zirrikituak eta bideak bilatu nahi izatea, baina gehiago dela nola artikulatzen ditugun soberanistok, independentistok, nola artikulatzen ditugun borondateak ibilbide horri bat egiteko. Zuk aipatu duzu hori, orain dela 20 bat urte gitzi gora bera zelan Espainiako Estatuak zelan bota zuen atzera estatus berriaren proposamena. Gaur egun ze nolako egoeratan dago Eusko Legebiltzarrean estatus proposamen berri bat garatzea? Nik uste dut eman dela estatuan, eman dela aldaketa esanguratsu bat, bizka bat aipatzen dituzun denbora hoiekiko, ez? Eta da, orain badagoela gobernu bat diferentea. Ez dute esango denik gobernu bat, ez? Baina diferentea. Eta badagoela PSOE bat, inondik inora ez dena lehen eskumarekin erabat bipartidismoan lerrokatutako PSOE bat, eta ausartuko nintzateke esatera PSOE diferente bat nahi baldin bada, edo beraiek, beraien buruari galdera hori nik uste dut egiten diotela, egongo baldin bada PSOE diferente bat, PSOE diferente horrek ezinbestean 78ko erregimena edo trantsizio edo deitu ditugun horren ardatz batzuekiko haustura bat ekarri behar duela, eta haustura horretan PSOE horrek indar harremanak Espainian nolakoak diren ikusita, eta are momentu hauetan eskuina izugarrizko aurrerapenak egiten ari den, ultraeskuina izugarrizko aurrerapenak egiten ari den, PSOE horrek ezinbesteko izango duela estatu horretako, nazioetako independentista eta soberanisten babesa baldin eta gobernuan egon nahi baldin badu. Orduan, horrek ze aukera zabaltzen ditu. Guk usten dugu aukera batzuk zabaltzen dituela. Eta berriro diot, ez autodeterminazio eskubidea onartzekoa bestekoa, ez erabakitze eskubidea, baina guk uste dugu badagoela jorratzerik bide bat.
Eta nolabait, askotan esaten dugun bezala, behar bada gailurrera arte heltzeko bestekoa ez, baina kanpamentu basea bizka bat igotzekoa. Orduan, esan nahi dudana da, momentu honetan behar bada joko gehiago egon daitekeela eskema horretan, Gasteizko legebiltzarrean baino. Gasteizko legebiltzarrean honetaz 1000 aldiz hitz egin da, 1000 buelta eman dizkiogu kontuari, eta gero ja beti topatzen gara muga edo limite horrekin, legediaren limitearekin, Espainiako limiteekin. Orduan, nik uste dut, momentu honetan Gasteizko legebiltzarrak bere egitekoa izango baldin badu ere, izan behar dela ja behin borondateak nolabait adostuta daudenean eta Gasteizen eratu daitekeen edozerri eman behar zaiola ia izaera erabat instrumentala, non jada akordioak badauden, non jada adostasunak badauden, non jada borondateak badauden, eta hori erabili behar da ia behin egikaritu eta ixteko. Eta nolabait adostasuna dagoenean, nola egiten dugun interpelazio bateratu bat Euskal Herritik Espainiari begira. Eta guk uste dugu momentu honetan, horretarako aukerak egon daitezkeela. Eta ez bakarrik Euskal Herritik Espainiari begira, baizik eta inkluso Espainiako nazioen independentistok eta soberanistok inkluso egin dezakegu interpelazio bateratu bat, azken batean arazoa berdina delako, eta estatu berberarekin ari garelako. Bai, agerikoa da oraindik ere, sukalde lan handia dagoela egiteke, ezta. Salto bat emango dugu Euskal Herriko erakundeetatik Espainiako erakundeetara. Egia esan, subiranismoaren esparrutik esaten ari da estatuko legealdi honek erabakigarria izan behar duela lurraldearen eztabaidari dagokionez. Idurre, Madrilen subiranismoa ordezkatzen duzuen artean, zenolako ekimenak, zenolako lana betetzen ari zarete honen inguruan? Saldo aldi guzu apurtxu bete. Bai, epoka ezberdinak egon die. Argi daukagu, unaiek amaitzu dauden moduen, azkanien gobernu progresiste bat posible da momentu honetan Espainia mailan, alderdi soberanistak apoio bat, babes bat emondotzagulako gobernu honeri. Eta hori Pedro Sánchezek eta bere gobernuak badaki, eta guk be badakigu. Orduan gu saiatu garana da, Euskal Herria Bildutik da azken legealdi honetan, alderdi soberanista eta independentisten artien estadu mailan haber posible zan akordio minimo batzuk adostea eta hori jartzien mai gainien investidura hori indar gehiago azkenien eukiko gendulako bestiegaz, gobernuegaz negoziatzerako orduen. Hori ez da zan posible, bakoitzaren momentuek eta lentasunek ez diez bardinek, eta orduen hori eskendun lortu. Bai lortu gendun gauze bat, eta da Pedro Sánchezen gobernu honekin azkaningoko legislatura honetan maigaini mindu zen gauze ezberdinen artien gure eskari bat eta EAJaren eskari bat bardin esan da. Eta da, gure nazio izaera rekonozitu behar dela, horrek suposatuko dauen eskubide guztizetaz berbaitzeko aukera bat zabalduz. Eta eskubide horren artean, erabakitze eskubidea bebai egon behar dela zentruen. Herri moduen eskubide bat dalako. Eta eztabaida hori zabaltzeko adostasun bat badau. Beraz, eztabaida hori zabalduko da. Eztabaida hori zabaltzeko bebai guk arduraz jokatu nahi dugu, eta esan nahi dugu hau ezin dezan alderdizen kontu bat. Hau izan behar da herri moduen zer nahi dugun orain planteatu, ez? Unai komentaten zauen kanpo base hori, igotze hori, noraino heldu nahi dugun edo nondik hasi nahi dugun, ez? Eta hori herrilez eztabaidatu behar dugu. Orduen alderdi ezberdinen arteko eztabaida bat egon behar da eta adostasun bete egon behar da. Eta bebai egon bide herri eragile ezberdinen arteko aktibazio bat importantie da. Hau da, alderdizek euren kabuz zerbait adostea eta Madrilera iritzi bat eroatea, bai herriz espadau aktibeta, jai daukagu bai, ez? Eta alrebez, eskara egongo bez itzaroten aukera
bat ikusten dugun momentu baten herriz aktibetera. Hor danok daukagu ardura, aktibazio ezberdinek eitzeko eta beraz prestatu behar gara. Ez dakigu noraino helduko garan, hau epe luzeko karrera bata, gure aurretik ibili dizenak be borroka asko intzabie, gaur gogoratzen dugun moduen, eta beraz badakigu hau ez dela legealdi honetan konponduko dan zeuzer, bai ikusten dugu eztabaida bat zabaltzeko aukera bat dauela eta hau aprobetxatu behar dugula eta ikusiko egun oraino helduko gara. Negiz da, gobernu honegaz gauza batzuk lortu dugu zela. Arlo sozialien eta batez be presuen hausizen begibiztakue da ez. Borondati topa dugu eta gauza batzuk lortu diez. Eta nik pentsaten dut orain kanal horretan, bide horretan eukidugu zen eta laguzen lanak aurretik eitzeko, igual Euskal Herritzik erantzun behar dut zagule bai egiz hau, ez? Orduan, Madrilen daukagun 3. gure lan arlo nagusize, momentu honetan naziogintza da eta hor aurrera pausuren bat bai emon behar dugu, eta nik uste dut urrengo 2 urtietan, aurrera pausuren bat, lehen esan dutena, badakigu independentzia ez dugula lortuko urtebitzen, eta independentziazko, askatasuneranzko bidien pausu asko mon behar dugu zela. Bai pausuren bat emoteko aukeraren bat egon aldala bai aurre ikusten dugu, eta hori aprobetxatu behar dugula. Orain dela 2 aste gitzi gora bera, Espainiako Alderdi Sozialistak Espainia askatasunean, Espainian Libertad programari buruzko mozio bat aurkeztu zauen senatuan. Konkista demokratikoen hasieraren 50. urteurrena ospatzeko. Euskal Herria Bildutik eta hain zuzen zuk izan zinelako hitzartzea egin zuena. Esan zenuten, ez zenutela bat egiten PSOEk egindako ikerketa historikoarekin. Zein zen ekimen honen helburua eta zeintzuk ziren Euskal Herria Bildutik emandako argudioak hau mozio hau deusestatzeko? Helburue benetako eure bakarriz jakingo dauria zein da, Alderdi Sozialistiek benetan harritzute hartu gendun eta zerrez bebai, olako proposamen bat eztabaidatu beharra, eureketako euren behar izanak bebai, euren artien badakizue Alderdi Sozialistien danetarik dauela eta eurtariko asko, posik egon golekidie barriro be, 78ko akordio hori berretzteko eta PP-PSOEren arteko estatu akordio bat eitzeko ados ongolekidie, eta gure ustez ez da Pedro Sánchezen gobernuen asmoe, bai Alderdi Sozialiste barruen dauzen asmo batzuk. Eta orduen, ez dakit esan da, hori erakusteko, PP-rekin aukerarik dauen euren artien zerreitzeko, edo erakusteko hau ez da posible, ez da itzen izan da benetako helburue. Lortu dauiena da, aurkezpen bat itzie, PP-ri eskuelu zatuz, eta zanez, 78ko estatu akordio hori berretzi daigun eta indaigun gure arteko akordio zabal bat, PP-ren erantzunez eskua izan da, eta horretarako zein zaurie, mozio bat aurkeztu, goraipatuz transizioe, goraipatuz demokraziz deukidogune azken 50 urtietan, eta goraipatuz estadu autonomikue, exito bat izan dela, esan ez. Kritike dugu goitzi bera. Kritike dugu benetako demokrazizde hau badan, jai daukagule estatu espainolien, ez? Eta gogoratu dutzagu, benetako estadu demokratiko baten, badidez Europako tribunalak hainbat sententzi ilegalak eta ez da biela epai justu bat euki esan dabe, eta horren aurrien ez die errepikatu, ez die sententzi horrek bertan bera geratu. Estatu demokratiko baten geratuko zi moduen, adibidez. Orduan gogoratutzago pila bat gauze, demokrazi pleno horietariko eredugarrietariko baten zertzuk eingo zien eta herri honetan ez tiesenak ikusi ez. Transizio exito bat izan dela, eta ondino gaur egunen ikusten duguz, frankismoen garaiko erentzizek behin da berriro ikusten duguz, goraipatzen da bienak frankismo eta ez da zer pasaten, memoria demokratikoen legidaku ondino gauza asko betetzeko dauzena, biktimek euren aukerie euki beharko lekide hori rekonoziteko eta reparazionerako ondino ez dau aukera hori, sekretu ofizialen legie ondino indarrien segiten dau, orduen, hainbeste adibide montzagu, esateko benetan transizio hori arrakastatzu ez dela izan, todo lo contrario, eta gero, estadu autonomiko bat goraipatzie, gabiltze zenien esaten,
ez bakarrik ez dela bete, baizik eta 80 hamarkadako hazikerarik ja gure berezitasune akordio horretarako aukeri emon zauena aitortza hori eta gure berezitasune eta gure singularidade eta gure eskubide historikoek zelan jundizen diluiten eta zelan izan garan autonomia bat gehiago hori salatu dugune askotan eta esan dugune engainu beti izan zela paktu hori, berroita izezei urte garrenin etorti esaten hori dela eredugarreze, eta ganera argi geratu zan eztabaidan, eurentzako eredugarreze da, estadu autonomiko bat ulertzen dabielako deszentralizazio administratibo bat emondala, komunidade erkidego bakoitzak eduki dauela aukera bat autogobernuegaz aurrera itzeko, eta horrek egin gaituzela komunidade erkidego guztizek bardintzu, eta hori da eurentzako exitue, justo guretzako ez dana. Beraz, guzti hau kritiketen edo aldarrikatzen saiatu ginen, eta argi egon zan, eurek ezauien momentu baten bezbilatu gure babesa edo gure etorri bezien egin esaten zein dan gure iritzez, nik uste dut evidentia lako kasuetan gobernu hau babestuko dugu eure badakizie zeintzutan kasuetan, eta ez dugun gauzek onartuko bai badakizie oso argi zeintzuk dizen, eta nik uste dut argi zidogule barriro. Bai, benetan. Europa mailan ere, Zubiren Esmoren inguruko gatazkak eta borrokak egon dira ezta, eta hoiei lotutako eskubideen urraketak eta gatazkak esan dudan bezala. Zure kasuan zelai, Europako esparruan burujabetzaren lurraldeko gatazkak konpontzeko oinarriak dokumentua idatzi duen Eusko Ikaskuntzako ikerketa taldearen ordezkaritzaren kidea zara. Eta gustatuko litzaiguke apurbet azaltzea, noiz hasi zineten dokumentu hau lantzen eta zertan datzan proposamen hau, apurbet guztiok ezagutzeko. Lehenbizi eskerrik asko gonbidapenagatik. Nire ikite zan ibili itzaz guda horretan, baina bai izan zan gudari, Gordesola bataioian, eta beste haititea ere refusiatu izan zan, eta niretzatu hori bat da. Bere hilobak hemen gaude, ikusten dut birriloba batzuk ere hemen ere badaudela entzuten, eta iruditzen zait lortu izana gure gara nio heltzea borroka hori, ze horren garrantzia ere azpimarratzen duela ez. Eta, nik ekarri dut aurkezpen txiki bat, ze dokumentu teknikoa da, ez nahi sartuko xehetasunetan, baina apur bat testu ingurua hobeto azaltzeko bintzat iruditzen zitzaidan irudi batzu zuentzat errezagoak izango direla, ez? A ber. Hauxe da dokumentua. Dokumentu hori, berme tresna juridiko bat da, hain zuzen ere aipatu duguna, ez? Ez dugula izan bermerik, ez? Eta bilatzen dana da, hain zuzen ere da, Europar Batasunak eskaintzen ditu hainbat berme, hainbat eskubide aitortzen ditu, eta horren babespean, iruditzen zitzaigun, auzi honek ere bazuela bere tokia. Eta, tresna ingelesez jarrita dago, baina euskeraz da berme tresna juridikoa, Europar Batasunaen barruan, autodeterminazio eskubidearen ariketa demokratikoaren kasuetan, Europako herritarren nazionalitateen araberako diskriminazioa saihesteko. Oso luzea da, baina joango gara, aletzen. Garrantzitsuena hemen dira, ze erakundek babestu duten, eta hor daukagu Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzaileak egon ziren, Unibertsitatek Pompeu Fabrakoak, Kataluniako Unibertsitateko irakasleak, Edinburgoko Unibertsitatea ere egonda, babesean, eta Eusko Ikaskuntza izan zen horren sustatzaile nazierakoa. Eta horri zen batzuk daude, eta hemen badugu kide bat ere badago, eta iruditzen zait ez horren beste pertsonengatik, ez izenengatik, hobeto esateko, baina bai pertsonak egon garela, herri diferentetakoak, bai. Orduan, aitortza hori eginda, asmatzen duan nik tramankulo honekin, bai. Apur bat testu ingurua. Autodeterminazio eskubidea hitz egiten dugunean, doktrinak edo gure oroimena heltzen da lehenengo mundu gerrara, ez?
Wilson, presidenteak, 1931 urtean aitortzen di herriei autodeterminazio eskubidea. Eta badakigu autodeterminazio eskubidea edo lurralde gatazkak izan direla lehenengo mundu gerran eta bigarren mundu gerran gatazka abia puntua edo puntu beroak, ez? Bigarren mundu gerra eta gero, horretaz mundu osoa jakitun zelarik, Estatu Batuetako estatu idazkaria izan dakoa, eta Europa nazio batuak sortzen sortzaileetariko bat, Cordell Hull, gizon horrek aitortu egiten du. Estatu Batuek aitortzen dute herri guztiek askatasuneko eskubidea dutela, baldin eta hura mantentzeko gai badira. Eta kontestu horretan, sortzen da, badakigu nazio batuen lehenengo artikulan autodeterminazio eskubidea aitortzen dela, gure lehendakari Agirrek, Frantziako diplomatik aldizkari batean, oso aldizkari ezaguna eta influentzia handikoa, gutun bat idazten du, 1959. Eta esaten dio, izenburua zen el problema de las nacionalidades ante la Federación Europea. Eta bertan planteatzen duena da, galdera bat egiten du, artikulu horretan, eta esaten du, ia nork erabaki behar duen zein herrik daukan gaitasuna askatasunerako. Eta esaten du, nor izan behar du, estatuak, estatu dominatzaileak, eta orduan, bere tesia zen, falta zela prozedura bat. Falta da prozedura bat, horren oinarrizkoa den giza eskubide batentzat, hori posible egingo dukena, bidea jarriko duena. Ideia horiek egon dira gurean, eta Eusko Ikaskuntzak 18. Kongresuan, bere mendeurren ospatzen zuelarik, erabakitzeko eskubidearen garrantzia aitortu egin zuen, eta kongresu hori importante izan zen aurrera begirako agenda edo lan eremua ezarri zuelako. Eta horregatik iruditzen zitzaigun autogobernuaren kontzeptuaren erabakitzeko eskubidea dela kontzeptu bat, Unaiko ondo esan duenez, egin behar dugun bide luze horretan urratz bat edo une urratz garrantzitsu bat. Eta hor jadanik 2018 urteak ondo kokatzen bagara, jadanik Lizarragarazi, Ibarretxeren estatutua, Ibarretxeren galdeketa, Kataluniako prozesua osoa, 2017 erreferenduna, hori eta gero geunden 2018 mendea, 2018 kongresuan, zalako ospatzen ari ginen, Eusko Ikaskuntza sortu zela duela 100 urte, hau da, zan 2018 urtea. Eta horretan, egin genuena izan zen, erabakitzeko eskubidea baina prozedura bat behar da. Europako esparruan burujabetza lurraldeko gatazka konpontzeko oinarriak behar ditugula. Eta egin genuen apur bat ikasitako guztiaren bilduma. Horre parte hartu zuten 100 irakaslek, mundu mailako referenteak zirena gai hauetan, eta hor markatu genituen zeintzuk dira egin beharreko urratsak, horrelako prozesuaren bukaeran, bai irabazleek eta bai galtzaileek aintzat hartzeko erabakia. Eta hau 2018an izan zen, horra abiatu zen lan bat, bukatu zen, aurkeztu genuen, pandemia erdian aurkeztu genituen ondorioak, eta gero kaukusa da Europar Parlamentuak eskaintzen die talde parlamentario diferentei, naiz eta alderdi diferentekoak izan, batzeko gai baten inguruan. Eusko Legebiltzarrean ere intergrupoak deitzen direnak, eta Espainiakoan ere egongo da horrelako zeozer. Hau da, etxara izan behar alderdi bat bereko legebiltzarkideak lan batean jartzen zaretenak, baizik eta alderdi diferentetakoak elkartzen dira gai baten inguruan. Eta Europako Parlamentuak diru bat ematen die gainera talde horiei gauzak egiteko. Eta orduan, beraien asmoa izan zen lan hau lege proposamen bihurtzea. Eta horra heldu ginen, lehen horren luze daukan tresna horretara. Reglamento proposamen bat da. Europan daude edo direktibak edo reglamentuak, hori dira legeak. Eta orduan guk egin genuena izan zen reglamento proposamen bat.
Zeintzu ziren abiapuntuak horiek egiteko? Alde batetik, konturatzen ginen, Europako zuzenbideak arautzen duela, alde batetik, Europara sartzeko eskaera, hor badago artikulo bat, eta esaten du, estatu batek, Ukrainiak, sartu nahiko balu Europar Batasunean, prozedura hauxe da. Eta hori araututa dago. Badago araututa ere Brexit kasua, hau da, estatukide dan estatu batek erabakitzen duela alde egitea, hori ere badago araututa. Baina ez dago araututa, estatu bateko lurraldea den komunitate batek autodeterminazio eskubide baten ondorioz, estatu berri bat sortzen baldin bada, nola geratu nahi den Europar Batasunaren barruan. Deitzen zaio barne autodeterminazio edo autodeterminazio interna. Hor, utxune juridiko bat dago. Utxune juridiko horrek behar du irtenbide juridiko bat. Eta Europar Batasunak ematen ditu printzipio batzuk. Orduan guk, gure logikak esaten zuen, guazen proposatzera prozedura bat, Europar Batasunaren egonkortasuna bermatuko duena, eta segurtasun juridiko eta politiko hori eza sortzen dituzten gai hauek, ikusi dugu Katalunia izan da kasu bat, baina Eskozia izan da beste bat, hoiek nola lortu zuzenbidearen araberako berme sistema bat. Eta ikusi genuen gainera referentzia batzuk badaudela, Kanadako argitasun araua da dagoen erreferentzia nagusia, baina Suitzako konstituzioan ere topatzen genituen zera batzuk, eta gero Irlandako Ostiral Santuko akordio ere oso importantea da. Orduan, oinarri horiek aintzat hartuta, edo referente hartuta, egin genuena izan zen, proposatu, arazo hau da, irtenbidea. Berme araubide bat behar dugu, argitasun arau bat behar dugu, Europako kasu horietarako. Zeintzu dira printzipioak? Europar Batasunak aldarrikatzen dituenak. Eta dira, bigarren artikulan aipatzen direnak. Demokrazia, pluraltasuna, zuzenbide estatua, giza eskubideen errespetua eta indarkeria ilegala erabiltzeko debekua. Hau dira gure lanabezak. Eta zer behar dugu? Prozedura bat. Eta prozedura hori da Eusko Ikaskuntzako azterketa horretatik atera genuen prozedura. Eta da, kate begi moduko bat. Hau da, behar dugu, baldintza batzuk jakiteko komunitate batek aldarrikatzen duenean autodeterminazio prozesu bat abiatu nahi duela, aldarrikapen hori zilegitzat jotzeko alderdi guztiak. Behin daukagula, aldarrikapen zilegi bat denekon hartu dutelako, bigarren urratsa da prozedura. Nola egiten da prozesu hori? Nola heltzen gara referendum batera edo akordio politiko batera? Eskubide horiek guztiak, Europako eskubide horiek guztiak bermatuta. Eta azkenean da, behin erabakia hartzen dela, erabaki hori nola lortzen da gauzatzea. Eta fede honez jokatu behar da, ze hori da Europar Batasuneko printzipio nagusi bat. Eta alderdi batek, bai komunitateak galdu duelako, edo bai estatuak galdu duelako, ez baduteak ateratako emaitza hori aintzat hartu, Europak zer esan behar du, nola jokatu behar du. Eta orduan, horren ondorioz ikusten zen, behin prozesu guztia bukatzen zala, egongo zala tarte bat, trantzizio epe bat. Eta trantzizio horretan, pentsatu genuen egokia zela estatu berriak Europatik kanpo ez geratzeko eta integrazio errazteko mekanismo bat egotea. Zeia, Europar Batasuneko kide herritarrak zara, eta herritar bezala badituzu Europako herritarren eskubide guztiak. Ordan, nola atera? Oso eztabaidatsua izan zen Eskozian eta Katalunian. Ez, kalera irtengo dira, nola irtengo dira. Ni herritarra naiz. Orduan, hau labur-labur, baina interesgarria da, zuk behar duzu Europako araudi bat proposatzeko, Europako Tratado de Funcionamiento de la Unión Europea, itun horretan behar duzu engantze bat. Hau da, ezin duzu lege bat egin nahi duzulako. Eta orduan, egon ginen, honek lan handia eman zigun, eta nola lortzen dugu Europak esatea, bai nik arautu aldut honen inguruan. Eta orduan, badago hor, hain zuzenek Brexit kasuan gertatu zen kesa bat ziren Britainiarrak Europan bizi zirenak, beraiek Europar herritartasuna zeukaten,
baina ja Brexitaren ondorioz bere estatua kanpoan zegoen, eta bere jarraitu nahi zuten bozkatzen bere herrian, ez? Bai, Frantzian zen kasu horretan. Eta orduan, besteak esatuz baina nik, Europar bezala eskubideak ditut, eta zergatik ezin dut, eta hor gertatzen zen, nazionalitatearen aldetik gerta daitekela diskriminazio bat, ez? Zu demagun Kataluniak lortu izan zuela independentzia. Eta hasten da prozesu hori, ez? Egiten eskatzen Europar Batasunan, estatu independente bat bezala. Bere herritarrak, ze eskubideekin daude. Espainolakoak, ja ez dira espainolak, baina europarrakoak dira. Enpresak, nola kudeatzen da free movement rights, eskubidea askatasunez mugitzeko. Hori da beste eskubide oinarrizko bat. Hau da, ikusten genituen, hainbat eskubide geratzen zirela hor auzian, eta horrek ematen zigula justifikazioa guk nahi genuen prozedura hori, zilegitasun kate bidez sortutako prozedura hori. Eta orduan, gure ondorioak, eta honekin bukatzen dut, honekin zer esaten genuen, Europar Batasunak ezin duela alde batera begiratu, bete-betean eragiten dio, holako prozesu batek, eta gainera, gure konpromisoa dala, Europako printzipio horiekin horren arabera arautzea. Orduan, guztion onurako litzateke horrelako marko juridiko bat izatea, gatazkak saiestuko lituzkena, eta egonkortasuna eta herritarren eskubideak bermatuko lituzkena. Ze askotan jarri gara, gai honen aurrean, ez digute utziko. Eta orduan, ez diguten ez utziko, ez dugu pentsatzen. Eta gure ariketa izan zen ez, hau, Europar Batasunaren printzipioekin erabat txertatutako gai bat da. Eta gainera aldarrikapena ikusi dugu historikoa da. Eta konponduko lituzke, bai Katalanen auzia, Euskaldunena, Flandiarrena, eta hainbat herrirena, ez? Eta hori da egin genuen lana. Eskerrik asko. Oso ondo. Prozesu luzea eta emankorra izan da. Ez da erreza, Ez da erreza. Seguro ez. Zeintzuk direz eman beharreko hurrengo urratsak honen inguruan? Hemen daude betiko bi eremuak, ez? Alde batetik politikoak, ja guri eskapatzen zaizkigunak, baina hor badago Kaukusa, eta Kaukusak badakit gaia agendan daukala. Kontuz kudeatu behar den gai bat da, ze harinek egiten baldin baduzu erredezakezu prozedura hori orduan. Ni ja horrezkoak altzatzen ditu eta badakit politikoki maitasun eskudeatuko dala. Baina bestalde batetik dago gaude herritarrok. Eta nik uste dut herritarron batetik harrotasun hori, gu eskatzen ari garena ez da nazionalismo berekoi bat, ez gu gaude planteatzen aldarrikapen demokratikoa, oso ondo lehen aipatu duen Aidurrek, ez? Duintasunari lotutakoa, ez? Gure itona, gure amomak, gure amatziak egon direnak borrokatzen bere ondorengo belaunaldiek izan dezaten erabakitzeko gaitasuna, ez? Gero igual lusatuko gara horretan, ez? Baina oso eskubide oinarrizkoa da. Orduan, kasu honetan herritarrok jabetu behar gara. Eta orduan, nik uste dut olako tresna batek balio duela esateko arrazoia dugula, eta posiblea dela, eta behar digutela kontuan hartu. Eta orduan, uste balio digula alduntzeko guk, eta beste alde batetik, ja gero bide politikoa, horrek badauka beste zera batzuk nik ez ditudanak ezagutzen, ez? Baina, behintzat, herritarrok alduntzeko eta jakiteko aldarrikapen horrek baduela modua bai estatuaren aurrean eta bai Europaren aurrean zilegitasunez kudeatzeko, beruditzen zait, ekarpena hortxe dagoela. Bai, zuk aipatu duzu moduen herritarren parte hartzea oso garrantzitsua da. Eta lehen ekitaldia basi baino horretik egon gara gure artean apur berbetan eta bai zelai eta irantzu komentatu dute ez da zelan egizartea nola baite lokartuta dagoela honen inguruan eta hortaz irantzu zuk ze urratz jotzen duzue lehentasunezkotzat
Euskal gizarteak erabakitzeko eskubidearen aldarrikapenaren alde gizartea mobilizatzeko eta aktibatzeko. Bai, bueno, egun guztioi eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Eta eskerrik asko ere gure eskuko kideek gaur hona etortzera erabaki duzuen guztioi. Bueno, guk argi daukagu auzia beti dela lurraldetasuna, burujabetza eta nazio aniztasunaren auzia, ezta? Eta horretan nik beti galdera hauei berdina erantzuten dien. Nik uste dut erantzuna, eta gure eskun uste dugu erantzuna herrian dagoela, ezta? Zelaik, idurrek, unai kontatu diguten guztia, nik beti esaten dut oso ondo dagoela, eta teoria oso ondo dagoela, baina teoria guztia hau beti praktikara eraman behar dugula. Eta praktikara eraman behar dugunu gara gu, herritarrok, bai? Legea ez da, gu ez gara moldatu behar legera, baizik eta legea guregan moldatu behar da, ezta? Adibide asko daude gizartean, gaur egun oso adibide erreza. Ni familia zuzenbidean aditua naiz, eta hor daukagu zaintza partekatuaren legea, ezta? Zaintza partekatuaren legea zergaitik 2015 daukagu Euskal Herrian, herria mugitu egin delako. Horrelako adibide asko ditugu. Guk argi daukagu, egun nazio bat garela, 7 herriz osatutako nazio bat garela, eta burujabeak garela, eta libre izan nahi duen nazio bat garela, ezta? Horretarako, ekintza askok ezaguna direnak, gizakate bat egin dugu, josi genituen ere gure mezu oial guztiak, eta orain gutxi gora bera 2 urtetarako ekintzak ditugu mahai gainean, ezta? Egin berri dugun maratoia, 12 ordu luzez, bideoak, behin eta berriz, herritarron bideoak, ezta, ehun atxikimendu, orain ekainak 7-rako deialdia daukagu ere, eta bitartean herri bat gara garapen horretan gaude, herriz herri, tokiz toki, batzarrak eginez, gure helburua beti da herria ez lokartzea eta herria martxan egotea. Eta hori ez da bakarri gure eskuren lana, hori guztion lana da, eta hori gaur ere hemen mezu hori bota nahi dugu, guztiok batera gure nazioa libre izatea lortu dezakegula. Uste alduzu, eta ja zabalduko danontzako galdera hau, uste alduzu erabakitzeko gaitasuna, erabakitzeko eskubidea baliatzeak bizikidetza demokratikoa hobetzen duela? Bai duzuna, alduzu bai. Bizikidetza demokratikoan lan egitea beti onuragarria, behintzat onuragarria dela ikusten dut. Beti gauza guztietatik ikasi behar dugu, idurrek ere aipatu du edo erentzia badaukagula, hau erabakitzeko eskubidea ez da berria. Konstituzioa, Espainiar Konstituzioa, zergaitik Espainiar Konstituzioari lotutak egon behar gara, ezta? Ja, Telesforo Monzone bere garaian sortu egin zenean 78. urtean, oso argi adierazi zigun Espainiar Konstituzioa kaiola bazela, eta gu kaiola horretan ez dugu egon nahi. Orduan, lan egitea beti onuragarria da, ezta? Eta kritikak ere onartu behar dira, gauza guztietatik ikasten da. Nik uste dut, batzutan ez gaela jabetzen prozesuak, ez luzeak izaten dire. Eta gai hau oso lotuta dago pertsonen duintasunekin, pertsonen eskubidekin, eta momentu honetan gainera tokatzen nahi zaigu historikoki paradigma aldaketa batzuen aurrean egotea. Eta badago klima aldaketarena, erabaki beharko ditugula hainbat gai gure bizitzeko baldintzei lotutakoak izango direnak, eta horietan erabakitzeko eskubidea ez badaukagu, eta erabakitzeko eskubidea izan da, lortuko dugu bizikidetzan gatazkak direnean interes diferente horiek ustartzea. Baina azkenean beste norbaite badauka erabakia, ez? Orduan, nik uste dut erabakitzeko eskubidea oso lotuta dagoela bakea, gizarte batean interesak ustartzen laguntzeko tresnak emate izkizulako, eta ditugun erronka izugarri horien aurrean, ez, herri bezala kokatzen gaituelako, ez? Hemen erabaki nahi dugu, eta erabaki nahi dugu gauza guztietaz.
Erabakitzeko eskubidea ez da bakarrik politikoki, erabakitzeko eskubidea da gure egunerokotasunean. Zu egunero erabakiak hartu behar ditugun ondorio guztiekin, ez da? Ez da bakarrik politikoki. Honek baietz esaten du. Edo zer, ez da? Bai, egiala, norberaren eskubideak ezagutzen ez dituena ezin du aldarrikatu, ez da? Uste alduzue, oraindik ere, ahalduntze kolektiboaren indarrari buruzko pedagogia egin behar dela? Jende herritarrak ezagutzeko eskubideak dituztela eta uste alduzu hori oraindik ere horretan lan bat dagoela egiteko? Aurrekoan irakurtzen nabil liburu bat James Masbridge. Da emakume bat feminista Harvarden irakaslea izan dela, baina aktivista izan da urte askotan, 80 piku urte ditu. Eta berak hori esaten du, ez? Hain zuzen ere, herritarrak aktibatu egin behar ditugula eta gu izan behar garela referentziak. Baina esaten du, kultura demokratiko bat ere eki behar dela horrekin batera. Errezena da ardiak bezala, ez? Hor, usten gara eramaten, baina jabetzen garenean, ez? Nor garen eta ze gaitasun daukagu mundua txikian, xume-xume, aldatzeko gauza gure etxekoekin, gure lagunekin, gure orduan bihurtzen garela pertsonak eta kultura eta paradigma aldaketa honetan nik bai usten dut orain arte egon dela demokrazia bat oso formala, bozkatzearekin nahikoa zen. Nik hori entzun diet euskal politikariei, eta nire beldur handia emateit horrek. Ez da, nik ez bozkatzen dut, baina nik eskatzen diet ordezkari politiko horiei niri kontuak ematea eta esplikatzea zergatik egiten ari diren, norekin egiten ari diren, baina horretarako kulturarik ez dago. Kultura da, edo kultura daukagun demokratikoa da, bozka ematen dut, eta gero protestatzen dut, eta ez banago konforme, ez dut bozkarik ematen. Justo erabakitzeko eskubideari lotutako kultura demokratikoa da, frustrazioak kudeatzen jakin behar ditugu, begirada estrategikoa behar dugu, pazientzia estrategikoa behar dugu, eta jakin behar dugu egunero eraikitzen ari garela erabakitzeko eskubide hori. Edo kultura sortzen ari garelako, edo harremanak zaintze ditugulako, edo zaintza partekatua lantzen dugulako, hori iruditzen zait, kultura demokratikoa dela erabakitzeko eskubideekin eskuz esku lotuta dagoen borroka bat. Zelaiek esan dauen aritik, nik betzen dut feminismotik gauza asko ikasi dugu zela, eta horretariko bat da, askotan jakin behar dugula norbanako arazo bat moduan ez ikusten eta globalidadeaz ikusten, gizarteak berak daukan arazoak identifikatu eta horreri erantzun, babestuz zelanez bakoitzaren egoerak, bai ikuspuntu orokor hori. Orain, COVID-en 5 urtie betetzen da izena be, ezer ikasi badugu hori da, norbanako jabotia importantia dela, ze importantia dan ikuspegi kolektibo hori zaintzi. Eta, feminismotik gauza asko ikasi duguz, bai kultura demokratikoegaz lotute, udaletan, ni akorraten nahi, 2011 hasi ginenien guztiz emozionatute kultura demokratiko eta gauzak egiteko modu barriak bilatu behar dugu zela, eta zenbat ordu sartu gendu zen arratzaldietan, bariko arratzaldiek, zapato arratzaldik eta nigaz egon dizenak eta hemen dauzenak gogoratuko diaz, asmatzen, politika egiteko modu barrizek. Eta nik pentsatzen dut, kultura bat dalez aldatu behar dena, hori ez da gauetik goizera lortuko dan gauze bat, bai sinesten dugule badauzela modu barrizek, eta segun eta zer erabaki behar dozun, eta segun eta hori gaize zer dan planteatu nahi dozun, edo dilema bat bada, edo bada politika konkretu, edo herrizen orantza eroan nahi dozun badan planteatu nahi dozule, edo erreferenduna bai edo ez bada, segun eta zer badauzela bai jenteari parte hartze hori emoteko moduek, Eta gauza bat ala informatie, eta horretan ni pentsaten dut, transparentzia aldetik eta lan asko egin dela, bai beste bat da, empoderatie eta eukitzie erramintzek erabaki alizateko. Eta hor nik uste dut ondino asko gelditzen jakule eitzeko dan hori, Ustot horti doala momentu honetan dakun autoritarismo mehatzu horrei frente eitzeko erramintzerik potentian, nik uste dut hori dela, Gentie sentitie,
feminismotik erakutsi duzkuen moduen, kapazitatea dakola erabakitzeko ez bakarrik geure pertsonan, geure buruen, geure harreman afektibo eta sexualetan, baizik eta zelako errez nahi dugun eta norantza bideratu nahi dugun gure etorkizunez. Bai, nik kontu honetan ia dozu, esan den guztiarekin. Eta nik uste dut bizka bat guk herri txiki batetako ukatua eta zatitua, eta beti izaten ditugun kontu horietako herritar independentista gisa gure buruari igual galdera bat edo, mahai gainean jarri behar diogula, eta da, zelaik esaten zuen paradigma aldaketa. Orduan, zein da guk gauden posiziotik paradigma aldaketa honetan egin dezakegun ekarpena. Eta Euskal Herriak ez du mundua salbatuko, ez gara Estatu Batuak, ez gara Txina, zein da egin dezakegun ekarpena. Eta guk askotan Euskal Herria Bilduren alako ekitaldietan eta itxaropenaren internazionala, esaten dugu, la internacional de la esperanza, hori nola eratzen da, esaten dugunean, herritarrak ahaldundu behar direla mekanismo demokratikoa, komunitarioa, kolektiboak eratzetik, baina gaur eguneko egoera zein da, paradigma aldaketa hori zerren baitan eman da, eta izan da espreski neoliberalismoaren garapen baten ondorioz, neoliberalismo, gero orain batzuk teorizatzen ari dira neoliberalismo ekonomiko eta politikoaren artean. Nik ez dakit alderatu daitezkeen. Baina egia da neoliberalismo ekonomikoa den dogma batzuk zalantzan egon daitezkeen momentu berean, neoliberalismo politikoa edo, garaipen absolutoan bizi dela, eta hainbat ondorio ekarri dituela, eta ondorioetako bat da justo komunitarismoaren, kolektibotasunaren kontra joatea eta nolabait bizi gara, ez dakit, nihilismo betean, nihilismoa baloren ausentzia gisa ulertuta bezala, eta hau da Thatcherrek berak, neoliberalismoaren hastapenetako aintzindarietako batek esaten zuen, ekonomia bitartekoa da, baina helburua bihotzak dira, eta nik uste dut horretan gaudela momentu honetan, eta lortu dutela, jada, individuaren eta goragoko estamentuen arteko bitartekorik ez egotea, eta ustu dute ahalmen politikoz parlamentuak, ustu dituzte, eta guz dut esaten politikoi ardurak ekentzeko, baina eske ustu dituzte, eta ustu dituzte, esan bezala, intermediazio papera egiten zuten instituzio guztiak neutralizatu edo baldintzatu dituzte. Orduan, nola egiten zaio paradigma horri aurre? Eta neoliberalismoak ekarri duena da, ideologia bat esartzea, balore kultural eta sozial batzuk eratzea, eta bera ere, esan bezala, bere dogma batzuk ere nolabait auzitan daudenean, hor aurkitzen du bere lekua ultraeskuinak, eta ultraeskuinak momentu honetan egiteko zehatz bat dauka, eta esan nahi dut, kontestua bizka bat hori dela, orduan, esperantzaren internazionala nola eratzen da, eta badirudi gaudela planteatzen itxaso gogor betean txalupatxo txiki batekin aurre egin beharra, baina eske hori da gure egoera, eta da komunitateak jostea, kolektibotasunak jostea, eta hortik etorriko da, etorri behar baldin bada ere erantzuna, eta nik uste dut hori dela daukagun egitekorik importanteena garai hauetan. Bai, hildo horretan, sarri askotan entzuten dugu, ez da, iagunero, edabide eta sare sozial jakin batzuetan, errepikatzen diren esaldi batzuk, ez da, adibidez, erabakitzeko inolako ustezko eskubiderik ez dagoela, edo erabakitzeko eskubidea askatasunez erabiltzea aldarrikatzen dugun herriak
bueno, nolabait ez garela solidarioak edota berekoiak garela, ezta? Zuen ustez zer egin dezakegu fake news bizi garen aro honetan, olako esaldien aurrean, olako desinformazio esaldi guztien aurrean, edo olako manipulazio estrategiaren aurrean, zer egin dezakegu guk herri bezala edo herritar bezala? Zuen ustez. Nahi duzuna? Nik ez dakit, nik lotuko oso labur, nik lotuko nuke pixka bat orain esan dudanarekin, ez? Bizi gara egoera horretan, ez? Paradigma horretan, eta paradigma horren parte kulturala markatzen du plutokrazia batek, ez? Ez da bakarrik fake news batzuk daudela, ez? Estaturik gabeko nazioen aldarrikapenei aurre egiteko, ez? Hemen badago, esan bezala, plutokrazia teknologiko oso bat, non bizimoduak, jendearen bizimoduak erabat baldintzatzen ari diren goitik bera, ez? Ez dakit, azken denboretan, eta esaten da, ultraeskuinaren abantzea, esaten da jende gaztearengan ultraeskuina batez ere mutileengan nolako penetrazio ikaragarria daukan, baina hemen sartzen diguten mezuarekin, nik ikusten dut nire semeak ze eduki, ez? Eta ia, ez dakit, miraria da, ernahikoa izatea. Orduan, guzti horri nola egiten zaio aurre, ez? Bizka bat, nik lehengotik, ez dago besterik. Nik irakurri James Marvitz berriro ere. Emakume honek esaten du, hain zuzen ere, neoliberalismo horrek eragiten duela, edo sortu nahi du, mesfidantza. Mesfidantza erabat, gero eta norbanako izateko, ez? Eta aldeiz, ordezkaritza, lehen unaik esan duena, ez? Ordezkaritza izan daiteke norbanakoa, eta demokrazia zuzena, boskatu, edo izan daiteke nik konfiantza ematen dio dela zubigintzan egiteko gaitasuna daukaten taldei, pertsonei, eta horiek apurtu egin dira, eta horiek berreskuratu behar ditugu. Ni ezin daiteke egon gai guztietan, ez dauka denborarik. Baina nik bai konfiantza bai eman dezaket, nire izenean ibiltzeko, jokatzeko eta hemen. Eta iruditzen zait parlamentuak ustu egin dituztela eta berreskuratu egin behar ditugula. Eta horretarako, orain badago Eskozian ari dira, ariketa interesgarri bat egiten, 2022tik ari dira esperientzia bat egiten, nola demokrazietan parlamentuak daukaten zilegitasuna aitortu hori eta neoliberalismoak ezin du horren kontra egin, ustu egiten ditu, trampak egiten ditu, baina parlamentua da herritarrok izendatzen ditugun, ordezkariak eta ordezkarien foro hori, ari da gizartearekin batera gaietan sortzen batzordeak eta parlamentuak eta herritarren artean eta alderdi politikoak, zer uste dut hor berriro zirkulo virtuoso bat sortu behar da, baina jendeak ulertu egin behar du, ze funtzioak betetzen dituzten alderdiek, ze funtzioak bete ditzakegun guk elkartzen garenean, deliberatzen dugunean, asambleak sortzen ditugunean, guk esaten duguna gero heldu behar da parlamentuetara, eta ez badute nahi guk esandakoa betetza bintzat azaldu beharko digute, zergatik. Eta hor berriro, komunitarismo horren inguruan konfiantza sareak, nola josten ditugun, ikusten dut galdera hori behar dugula buruan. Eta Idurrak esan duena, bide berriak behar ditugu. Bide berriak, igual zarrak dira, baina, pixka bat ekarrita gaurko kontestura, baina niri asko gustatu zitzaidan kontzeptu hori, konfiantza beldurraren aurrean. Nola beldurra ez du, landu egin behar dugu beldur hori, konfiantza izan, aldundu norbanako bezala bai, baina komunitate bezala ere bai ez.
Bai, bueno, paradogikoa da, baina historikoki nazioestatu gehienak ez dira modu demokratikoan eraiki, ezta, edo gatazken bidez, edo gerren bidez, edo monarkien bidez eratu dira. Ze aukera daukagu erabakitzeko eskubidearen aldeko euskal gehiengo sozialak eskubide hori guk erabili ahal izateko, kontutan izan da, Estatu Espainolan olako gehiengo nazionalista espainiarraren betoa gainditzeko. Zer egin dezakegu guk horren aurrean, gure eskubide hori erabili ahal izateko? Bueno, betoari aurre egiteko egin behar duguna da erabaki. Ezta? Zer uste duzu, ez? Betaren aurrean egin behar duguna da erabaki, hau ez da berria, hau neoliberalismoari buruz hitz egiten egon gara eta neoliberalismoak gauza asko lortu zituen, ezta? Langile moduan zergaiti ditugu 30 egun opor, edo zergaiti daukagu orain aitatasunaren eskubidea. Argi dago, erabaki dugulako borroka horretan aritzea. Betoaren aurka egin behar duguna da borrokatu. Jarraitzea borrokatzen ez delako berria, aritu gara esaten gizartea aldakorra da, eta gizartea beti da aldakorra. Nire aita agian bai, baina nire aititea ez joan kotxez lanera, lantegira. Edo oinez joan, edo tren batetan, edo igual astoz, ez da? Segun zein herritakoa zinen. Aldakorra da. Eta aldaketa horiek ez dira lehen esan duguna egun batetik bestera ikusten. Aldaketak behar dute bere garaia. Guri tokatu zaigu transizio honetan erabakitzea zen motatako herria nahi dugun, baina hau ez da berria. Hau eskubideak existitzen direnetik erabakitzeko eskubidea hor egon da, ezta? Agian orain tokatu zaio gure belaunaldiari sakontzea erabakitzeko eskubide hori eragile politikoen aurrean, herriaren indarrarekin, gure belaunaldiari tokatu zaio, ezta? Nahi dugu herri libre bat izan, 7 lurraldez osatutako herria, burujabea, eta nazio ezberdinen auzi horretan, ezta? Lehen esan du naik, ez gara estatu batuak, ez gara Txina, baina nazio guztiak ez dira berdinak. Nazio pertsona guztiok ez gara berdinak, ezta? Nazio txikiagoa gara, baina nazio bat. Orduan beto horien kontra egin behar duguna da borrokatu, herri moduan. Guztion ardura da borroka hori, ez bakarri politikoen ardura. Ni juridikoki gauzat bat esatea gustatuko litzaidake. Erabakitzeko eskubidea emateu debekatuta dagoela. Eta ez dago debekatuta. Konstituzioak baditu bi artikulu, 82. artikula eta 150. artikula. 82. artikulan aitortzen du erreferendumak egin daitezkela. Baina, estatuaren baimena behar da. Baina ez du debekatzen. Erabakitzeko eskubidea ez dago debekatuta. Katalanek egin zituzten, ez dakit zenbat, 2 edo 3 edo 4 proposamen diferente baimen hori lortzeko. Eta baimen hori, 150. artikulan bitartez, pasatu alzaio. Eusko Legebiltzarrera, edo Kataluniako Legebiltzarrera, eta referendunak antolatzeko eskumena pasatu. Estatus berrian lantzen dugunean, igual ez digute aitortzen erabakitzeko eskubidea, baina referendunak egiteko eskumena lor daiteke. Hau da, nik uste dut niretzat importantena da eskubide hori ez dagoela debekatuta inolaz ere, ze hori da gizartean zabaltzen duten orduan debekatuta dagoen ez ezinezkoa denez, zertako borrokatuko dut horren alde. Ez. Baimenduta dago posiblea da, demokratikoa da, bizikidetzarako lagungarria da, horren bilatu behar dugu tresna, eta hori ja itxamaten diet politikariei, ze beraiek egin behar digute bide hori. Nik pentsa batzutan izan aldala bidie ez dela ikusten hain errez, edo gatzik ikusten dela, edo batzuk imposible, edo orduen horrek lotu itzen gaitzule. Bai, beste batzutan emoten dozen sentsazio dela bebai, pultzino nazional hori apurtzuet lotan dauela, ez? Egon dira momentu ezberdinek, proiektu, orain katalanari pasaten jakena igual apurruet bebai, ez? Proiektu independentista edo soberanista edo zeu zer ilusionantea espadau, herritarrak bakoitzak beran arazuek eta lan bari geratu denak hori da berantzako importanteena, eta orduan izan behar gara kapaz, eta intentaten du, azaltzen ez dela bakarrik hau gure
aldarrikapen historiko bat, herri moduen daukagun eskubide bat ala eta hori aldarrikatzen dago. Ez da hori bakarrik, baizik eta gure egunerokotasunen dakozen arazuei irtenbide emoteko, estatu izaera ez izatiek losa bat dala gure ganien dakune, eta ez dozkule izten aurreratzen, eta ez dugu adibidez askorik berbaitzen, bai, Europako fonduek aspasa dana, ez? Europako fonduek esan diez, Europako kintzauzen tresna ekonomiko importantienatarikoe Europaren historian, lagunduko dauena, edo horretarako diez, apurbet herri resilientiek, preparatie herrizek etorkizunera begire etorle itzekenari aurre itzeko gizarte sendu hauek eitzeko, transformazio produktibo eta aldaketa klimatikoen aurrien bestera bateko herrizek eitzeko. Osea, tresna benetan garrantzitsuek, bai hori Madrilen bitzartez banandude. Madrilek erabaki dau lehentasunek zeintzuk esango diren eta nora, eta ze proiektu estrategikotara jungo dizen fondo honek, nahiz da zan, gobernantza eta ez da izemate mandanga, bai errealidadi da, Madrilek erabaki dauzela. Orduen, ze importantie dan, eta saiatu behar gara aldun gehizenatan esaten, ze importantie dan geukokitzi erabakitzeko gaitasune, geure instituzioetan, zezen bat eta hurbila hauki erabakitzeko gaitasun hori, konprobata daue bai, asko efikasa hauetizela politika publikoek, ez? Beraz, aukeri edakun guztizetan transmititie importanti dela guk eukokitzie kapazidade gauzek eitzeko. Eta gero, lehen aipatu dutena, ni pentsen dut importantia dela pultzino nazionala momentu konkretuetan errekuperatie, proiektu konkretuekaz. Garai baten ikastolak izan ziena herri honentzako momentu honetan igualaldi ez esan komunidade energetikoek eta horren sorrerie. Eta hor sortuko dizen talde antolatu horrek, bada komunidade hitzeko modu bet, gauzek hitzeko beste modu bet, oinarrizko gauze bat behar izan adakune horreri erantzuteko modu bet, badauz herrigintza hitzeko motibuek, eta... Baina gero, barkatu, irakurketa baikorra egin behar diogu horreri beti. Ze Kataluniari buruz hitz egiten dugunean, Espainiar Konstituzioa, 92. artikulu horren bitartez ematen digune referendumerako aukera hori, beti da, ez da vinkulantea, da kontsultiboa, eta? Baina Kataluniari buruz hitz egiten dugunean, beti dauka sentsazioa pekatu bat burutu zutelako irudi horretan, ez da? Kataluniak egin zuena da kontsulta bat, referendum bat. Atzo adibidez kontsulta egin nuen Wikipedian. Zenbat referendum egin dira Espainiar Konstituzioa? 6 bat jartzen dira, 6 mota batetakoa, 8 beste mota, ez da lehenengo aldia egiten dena. Eta Kataluniarekin gertatu dena da, azkenean, politizatu egin dela, noski, auzi politiko bat delako, ez da? Baina Kataluniak egin zuena da, bere erabakia aurrera atera, eta gero, oztopoen aurrera erabakitzen joaten, ez da? Baina ez zuten... Gauza da, gartzelan mukatu dute, hau eta beste, erabaki politikoak direlako. Baina badirudi, irudi horrengatik edo beldur horrek, zelaik esaten zuen beldur horren arira, beldurgarria dela gaur egun erabakitzeko eskubidea hitz egitea. Ez da? Ez daukazue sentsazio hori askotan, segun eta ukazioa esaten zuen unaik, ez da? Ukazioare ondo dago, baina zure bidea egin, baina ez nire ukaziotik. Zure bidea egin eta nik nire egingo dut. Baina hainbeste teknologien arira, hainbeste publizitatzen digute eta segun non irakurtzen duzun, badirudei pekatu bat gertatu zela Katalunian. Ez da? Edo ez dozu inoiz sentsazio hori eduki, horri buruz hitz egiten, edo jendeari entzuten horren arira? Baina eskezen pakatu bat izan zen guztiz legezkoa, eta, ni askotan esan dut, beti deitua izan naizenean, beti defendatu dut eta defendatzen jarraituko dut, herritar moduan, jurista moduan, erabakizale moduan, izan pekatu bat. Pekatu egin zuena izan zen Estatu Espainola. Baina hori da errelatoa.
Hori da errelatua, eta Hori da- horrekin kontu zeuki behar dugu, non irakurtzen dugu, zer irakurtzen dugun. Bestela bidean galdu egiten gara. Hori da argi euki behar duguna. Non irakurtzen dugun eta zer irakurtzen dugun. Ze ultraderetxistak hor daude. Oso ondo. Eta egon behar dira ere. Gure maizuak izan behar dira. Zer nahi ez dugun izan horretan. Hor egon behar dira ere. Baina kontuz non irakurtzen dugun eta zer irakurtzen dugun. Baina, ez dakit, Bai, nik uste dut Kataluniatik ikasi aldugu zela hainbat gauze, eta gauze onak ikasi dugu zelako, egin da bezenak, eta eurek be askotan motzilataz hitz egiten dugunean, eurek be badakizie motzilan daruiela gauze batzuk, balore handiz jenak, eta beste batzuk, ikasi dugu be bai, holako prozesuetan zer behar dan, eta igual ez hauiela egin, eta, bueno, danataz ikasten da, ez? Bai. Hutsuniek Eta Katalunia guk arrakasta. hemen borroka armatu garai horretan egon garenean, adi egon dira eta egongandik asko ikasi dute seguro. Eta denok ikasi dugu bide horretatik. Baina ez dugu pentsatu behar egin zutenik ezer txarra. Hor gertatu zena zen, Estatu Espainola urduri jarri zela. Izu, haue badatoz, haien eskubidei heldu diete eta aurrera doaz. Zer gertatzen ari da hemen, ezta? Baina igual Nazioa, Estatu Espainialarren nazioa desegingo zaigula, kontuz. Baina hortik ere ikasi aldugu, ez? Zan nahi dut, Estatu Espainola beti izango da hor. Eta erakutsi du, Estatu indartsua dela, ikuste genuena baino gehiago, eta Europan gainera babesak dituena. Orduan, halako prozesuetan interes geoestrategikoak ere egoten dira, non zauden, ze portu dituzun, non kokatuta zauden, apur bat mundu horretan Euskal Herria ez, bere txalupean ari da arraunean, baina ari da mundu horretan, ez. Orduan, hor bai daude elementu asko, baina argi dagoena, nik hala irudikatzen dut, eta iruditzen zait oso interesantea Katalanekin momentu honetan gobernu honek erakusten duena, ez, soberanistak elkarrekin, lortu dezakete gobernu bat, Espainiako gobernu bat, bideratzea modu batean edo bestean, ez? Eta erabakitzeko eskubidearen bidean ere aliantza Katalanekin ikustu dela klabea. Osea, estatu orduripin izan, bueno, Katalanak apur bat esperientzia bakoak ziren olako borroka, titanik borroka baten, ados nago irantzuk esaten duena asko ikasi genuen, eta niretzat izan zen iraultza demokratiko bat, beraz, Guztiz. asko dago hortik ekartzeko, baina egia da ere bere ahuleziak izan zituela taktikak, estrategiak. Bueno, vale. Baina inoiz Euskal Herriak garatu edo erabakitzeko eskubidea gauzatuko badu, ziurrenik Katalanekin batera egin beharko da. Nire ustea palean, eta horregatik iruditzen zait oso interesantea dela, Katalanekin egiten ari den lana zaila izango da, komplikatu izango da. Eta gure eskutik ere beti izan dugu aliantza hori estrategikotzat, eta bai Omnium Kulturalekin, bai Asamblea Nazionalarekin izan da beti ukidugu hor. Gure lan azkenean da eragile politiko guztiak elkartu eta bidea egin desatela denok elkarrekin herriaren ahotsaren bitartez, hori da gure lana. Bueno, guztion lana, errepikatzen dut. Ez da bakarri gure lana da, guztion lana. Bai, bueno, solasale honetako azkeneko galdera botako dutzuet, eta ja jongo gara luntza jatera. Bueno, datorren astean, datorren larun batean, okerrez banau, martxoaren 8 ospatzen da, eta idurrek aipatu da moduen feminismotik asko ikasi dugu, ezta? Zuen ustez, zen nolako ekarpen egin diezaioke ikuspegi feministak prozesu soberanistari? Venga, azkeneko galdera potente amaitzeko. Nahi duzuna. Venga, animatu. Bueno, ikuspegi egunen baten estadu libre bat bagara, argi dau feminismotik egin beharko dugula. Osea, ez da hori argi daukagun gauze bata. Azkenien feminismotik pertsona askiek errebindikatzen da, eta pertsona aske bako herririk ez daukagu, eta herri libre bat izateko pertsona aski behar dugu bai, beraz, mugimendu batera jun behar dien mugimenduetiaz. Ni pentsaten dut feminismotik gauze asko ikasi dugu, eta bat da bebai herri honetan gatazka ezberdinetan emakumeen papela zein izan dan importantia izan dela. Eta hurrengo borrokatan be importantia izango dela, ez?
Itxas gudarizen epokan nik uste dute zezanik bez, gudariz eguki dauri papel bat, eta emakumiek okin zabien beste bat, herri honek bizi izan dauzen beste gatazka ezberdinetan bebai, eta bueno, hor dagoela, ez da, orain zaintza krisisetaz eta hitz egiten da, bai beti esan da hor sostengu hori emakumeen papela importanti esan da, eta nik betzat hori dela reibindibek beharrekoe, eta herri aske bat izango dela, hori, pertsona askiek lortzen dugu zenien herri honetan. Azkenean, feminismoaren gaiak beti eramaten gaitu berdintasunaren gaira, ez da? Eta nik honetan beti esaten dut, nire ustez, apalean behintzat, berdintasuna ez dela izan behar helburua, baizik eta hasiera izan behar dela. Ze bestela ze motatako bidea egingo dugu helburu horretara heldu arte, ez da? Orduan hori, emakumeak beti eduki dute bere papera, beti eduki izan dabe, daukagu eta izango dabe, eta gizartearen parte dira. Eta erantzuna da baiezkoa, ez da? Guztiz. Bueno, orduen amaitutzat emongo dugu gaurko solasaldia, eskertu berriro be bertaratu zareten guztioi gaur ekitaldi honetara, eskertu Unairi, Idurreri, Zelai eta Irantzuri, nik uste dute oso aberasgarria izan dela, oso emankorra izan dela gaurko hitzaldi hau, eta bueno, orain luntze gozo bat daukagu danontzako partekatzeko, eta egun hona pasa. Eskerrik asko, eta aurrengora arte. Eskerrik asko.